Kaixo, behia naiz? Baserri batean jaio nintzen. Txal gazte eta kementsua izan nintzen, beheldu bihurtu aurretik. Ugaztun handia naiz, pixutsua eta sendoa. Lau hanka ditut, buztan luzea eta buru handia. Adar luz eta zorrotzak ditut, ile motza daukat. Ile luze luzea duten senideak baditut. Nire ilea marroia da. Baina besteena, beltza, zuria edo marroi desberdinekoa izan daitek. Batzuk orbanak dituzte ere. Usaimena eta entzumena oso garatuak ditut. Eta begiak aurrean izan beharrean, alboetan ditudanez, gizakiak baino askoz ere gehiago ikusten dut. Horrela, nire atzean dagoena ikusi dezaket ia burua mugitu gabe. Belar jalea naiz, eta egunean 8 ordu ematen ditut elikatzen. Landan belarra jaten lasai egotea atxe egin dut. Ni emea naiz eta esnea ematen dut. Arra zezena deritzo, eta ez du esnerik ematen. Zezena, gauza pisutsuak garraiatzeko erabili izan dute gizakiek. Euskal Herrian adibidez, idiproba herri kirola da. Idiek denbora mugatu batean, probarria ahalik eta urrutien eraman behar dute. Ia mundu osoko baserri edo abeltegietan bizi gara. Gizakiak duela milaka urte hasi ziren gurekin bizitzen. Gure esnearekin gauza asko egin dituzte. Jogurtak, gaztak, gurina edo izozkia, besteak beste. Betizu arraza da Euskal Herriko behi arraza ezagunetako bat. Ikusi duzu inoiz horrelakorik? Beno ba, belar freskoa usaintzen dut hor aurrean. Nire gogokoena. Agur! Zein behin mota gustatzen zaizu gehien? Ile laburrekoa edo ile luzerkoa? Eta behiak bezala? Usaimen garatua duzuzuk? Entzumena? Agian ikusmena? Urrengora arte, agur!